Haupa, Peña! Entzun dut, Alderandioko Gazte Asanblea 6. urteurren ospatuko duela, horretarako hausen arteko olimpiada kantoratuko dituztela. Bai, eta noiz? Maiatzak 4. Bai, baina alere, apirilak 14an, kanpo martxoan, egingo da lehenengo proba. Ba, ni kanpo martxora igual ezin dut joan, eta nire kuadria bez. Zula zai egon, lehenengo kontaktu honetan ezin bagara egon, maiatzak 4an parte hartu izango dugu. Eta zenbat joan behar gara kuadria bakoitzeko? Uste dut 8 pertsona direla. Bueno, joango gara? Vale. Eta saria eta badago? Bai, entzun du sariak ere badaudela. Ba, ni... Animatu zau gara? Gozen! Kuadria bizatzen anoa! Venga! Badator! Auzoen Arteko! Gazte!